Fruitaren azalean dauden mikroorganismoen gaia garrantzitsua da. Horiek eragina izan baitezakete bai elikagaien segurtasunean bai fruten kalitatean. Hori dela eta garrantzitsua da fruta noiz garbitu behar den jakitea. Garbitzeko une egokiak mikroorganismo kaltegarriak desagerraraz baititzake. Onuragarriei kalterik egin gabe. Frutak garbitzeko une egokiak eragina du azalean dauden mikroorganismoen kopuruan, eta kontsumitu aurretik garbitzea eraginkorragoa da. Mikroorganismo patogenoak desagerrarazten dituen bitartean, mikrobiota onuragarriak kontserbatzen baititu. Lehenik eta behin, hasi aurretik eskuak garbitzen ditugu. Ondoren, behaketa egin baino lehen lan eremua garbitzen dugu. Dena ongi antolatuta uzteko eta frutak ez nahasteko paperetan kodigoak jarri ditugu. Ziurtatzen dugu material guztiak prest eta esterilizatuta daudela. Eskularroak jartzen ditugu laginak ez kutsatzeko. Petriren plakei data, lagin mota eta bestelako informazio garrantzitsua etiketatzen diegu. Dena antolatuta eta izendatuta izanik, behaketarekin has gaitezke. Izipu batekin frutaren gainazala hainbat eremutan igurtzi dugu. Makiltxoa Petri plakaren gainazaletik pasatzen dugu, laginaren banaketa egokia dela eta Petri plakak itxitak daudela ziurtatzeko. Ondoren, leku epel eta ilun batean inkubadora bezala jarri ditugu aste batez. Baita, ziurtatu gara plakak alderantzizko posizioan daudela, hau da, tapa beherantz dagoela, kondentsazioa pila ez dadin. Aste bat pasata, plakak ateratzen ditugu eta behaketa txantilloia prestatzen dugu. Plaka guztiak txantiloian jartzen ditugu eta plakak aztertzen hasten gara, mikrobiak hazi diren ikusteko. Kolonia kopurua zenbatzen dugu eta koloniak neurtzen ditugu erreglarekin. Datu guztiak Excel horri batera pasa ditugu, dena antolatuta geratzeko eta ondoren ondorioak atera dezagun. Azkenik, behaketaren ondoren atera diren emaitza guztiekin ondorio bat atera dugu. Behaketa honi esker ikusi dugu fruta jateko garbiketa egokiena kontsumitu baino lehen dela.